Eman buti, noiz ginen naiz gure etxera mutil, ohatzen zuen batean bate. Antzen gabi hauteskunde kanpaina batean hitz eman oro, ez zirela derregorrez eman hitzaz. Baina Joanes esen durdasatzen, anaia, lasai, laborantzeko kooperatiba herrikoa munduko dugu eman zuen zerbitzuko. Gazna eta ausarki saltzen ahal duzue. Ba aldakizu zer den egizko askatasuna, asuna ebaki zuen elkol erdia. Ba asuna aski badu gure etxalde inguruetan eta dailua erabili nahi duen. Jende gutxi, haui mutikoa eta ikusiko du nula den. Noizko dugu zintxor bustitzea? Galdegin zion bizkarrez, konkor bezain sardia zenaz, zigarroa Espainetan dilindan. Eta gelan tinki sartu jendaldi ilun guztia irriz, kalkailaka lehertzen zen. Joanese hostelerari edari butilen apaitzeko manua, elartzen ziola, besoa eiera erdolduaren pare inguratuz. Garai urrun haietan, hautagai batean balio eta sinesgarritasuna politikoa. Mintxildearen ondotin eskaintzen zuen eperitifaren oparatasunaren arabare trenkatzen zen. Oraindik, aizpen errake, egarri beraz arauten gaitu, ezin politikoa diren eskultzabaltasuna bere moltzaren iriketxo donairen eurtzen dugu. Joanese arratsalde hartan aizpatzen zidan, emaztean idioaren izariti baino. 20 urteko historia ez ari natzaizu irakurle, hain zuzen halako hauteskunde kanpainako biltza politiko batean onditik behin. Joanes harrapatu nuen, bere bi adiskaderekin etxia eta eserre.